dekoguz gurekin. Maiatzak 19an, elkarregaz abestu gendun Bilboko Zurdinagako Birginentzia eleizan, eta gaurkoan eurek etorri dira bertora. Garaizako Matxorrian, abesbatzak 31 urte bete ditu aurten. 1987ko martxoaren 26an, Begoñako Errepublika Zaharreko Garaizar auzoan sortu zen, Jose Luis Etxebarria Txeluren eskutik eta zuzendaritzapean. 2008 urtarrilaz erostik, Miren Zubieta Egia da zuzendaritzaren arduraduna. 35 ahotsez osatutako korua zuzentzen du. Urtearen zehar, hainbat kontzertutan parte hartzen dabe. Matxorrien, kaleko animazioan, auzoko San Isidro jaietan eta Bilboko Astero Nagusian, Txikiteo koralean, Gabonetako goles egiterakoan eta Bizkaiko abesbatzen elkarteko kideak izanik, Euskal Herriko txoko guztietan ibiliak dira, eta baita Euskal Herritik kanpo ere. Azken urte hauetan, Italian, Frantzian, Katalunian eta Espainiako hainbat herritan eskaini dituzte kontzertuak. Errepertorio zabala da tokie. Euskal folkloretik aukeratutakoa kantak, bilbainadak, musika religiosoa eta nazioartetik jasotako abestiak ere. Zuekin, sartzera badoaz, Garaizarko Matxorria. Deko zuen horretatik, Matxorrien repertoria zozer aldatu da, eta orain noi irakurtzen zeintzuk abestuko dituzten. Lehenengo aurrezku Matutenen administrazioarekin, Mari Kruzek eta Edortak eta altxatuta. Otoia, Orenorena, Festara, Zarriegirena, Iluna Barra, Zarriegirena bebai, Beti Maite, Zarriegirena, Guda Zitala, Laskanoren harmonizazioarekin, eta hemen bakarlari badekogu Jon Renteria. Bi eusko abesti Sagastizabalen harmonizazioarekin, eta azkenez, Enekerriz azizemos Bitor Zubizarretarena. Honek sortzi abestik abestuko dabe, Miren Zubietaren zuzendaritzapean. Aurrera, Miren.
así, y a las pobres sirenas no las dejas vivir, que les quitan los muertos a beber chacolí. La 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 gero arte zabaltzatu ere matxoren taldeari, eta guaziko gara kurtsu bat, mesedez, bai. Piano gazaten dugu. Eta, bueno, komentatzea jarraitzeko gaurko saio honegaz, onja artiako arrezbatzea etoriko dara, zeuari abesten. 2009an uste dut sortu ginala, aspaldi batetik pilo bategaz. Orduan Iker Jimenez egon zan zuzendari moduan, eta duela 3 urtetik ona, Miren Zubieta da gure zuzendarie, eta gogariz, normalean hemen berton, gaudi izartean edartean abesten, zeuari guzti hori, bai Ontxe Ekaini kursoan amaieran edo, eta baita be, gabonetan egiten dugu saioen bat. Hortik aparte, Ontxe hasi gara itxike munduratzen, egon gara baiken guzturitik eta abesten, baitxe Bilbora, kapitalera, hiriburura joan gara abestera, eurekin taldeagaz, eta gaur, eskaini gotutu dugu zeuari guzti hori, urtean ziren lantzen egon gara gure saioa eta repertori zuen. Kantak, kantatzen dugu zenak, izaten dire bai, gehien batzuk asko euskaraz, baina ez gara ebeitzen askorik eta beste hizkuntza batutara be joten dugu. Bai inglesera, batzutan latinez abestu dugu, beste batzutan frantzesez, inglesez, danetik. Baina, gaurko honetan, komentuko dut zer da egingo duguna. Zuek daukazuen horritxoan ibiltzen dara da, eta hasteko, aldapeko, abestuko dugu, Jesus guri direna. Gero, Maitian Onzira, Urruñagarena, Salvadoren eriotza, Xabier Letena, Lauteak, Juan Carlos Okerezena, Can't Help Falling in Love, Elvis Presleyena, Hear Us Love,
Adieus, dienki zelena, eta aleluia lehorra duenera. Gero, ostean, eta bukatzeko, bilduko gara, barriro abez batzariak eta beste sorpresatxo bat azkenera. Izango dira da, Salvadoren eriotzea, ez, abanera, Xabier Leterena, eta Josean Altzeren, eta Mikel Aguak kantatzen daben, martxa baten lehen mutak. Horrek izango dira azkena. Gure kasuan, abesten egon gara, agotzak ekiko dugu, lau agotzetara ingo dugu. Gure artean bebai, etorri dira gure lagun batzuk, San Francisco korukoak, lagun bi etorri dira, gure begun bada bat, eta solista moduan, bai egon da Marikruz, Errotetxe Berria, ezagutzen duzuena, Isa eta Aritz Gomez egongo dira klarinetea joden, ni neu trikitrixa, eta leheniko bebai izango dut, eta nire nomendez jendea. Alboka joten bebai egongo da, Iker Elespuru, eta danok egingo dugulako abesti batzuk, eta piano jolie, ez da dela asko, importantienetariko da, Marta Dierre gure artean egongo da. Beraz, etorri daile partiako abez batza honantzan, eta ale guztien nahi atzuen errepeko repertorizio. Artalde guzti hau antontzen eta laguntzen Miren Zubieta gure zuzendarien. Txau.
Oh
eta danon artean abestuko dut bizkaiko kantariak, lehen esan dugun moduan, zein izan da. Habanera, jode, habanera estudian, habanera eta martxa baten lehen.